Ariketa hau nahiko bitxia da eta badirudi zaila dela, baina ikusiko duzue gure prozedura jarraitzean ez dela horren zaila. Hau esaten digute, sarraila ariketa tipikoa, sarrera serie batekin eta piztu beharko dugu edo aktibatu beharko dugu hemen irteeran zerbait, hau gertatzen denean. 0-0 bat sekuentzia ailegatzen denean, Z irteera piztu beharko dugu, aktibatu beharko dugu. Eta bertan utzi beharko dugu aktibatuta, ailegatu arte 0-1-1 bigarren sekuentzia bat. Ulertzen duzu? Bale, esaten digute hori bera egiteko nahi dugun flip-flopekin eta nahi dugun makinekin. Hauen erabakia. Mur beti intuitiboagoa, egonkorrago, zerbait ondo egitea nahi badugu mur, baina flip-flop gehiago behar dira. Beraz, ariketa bat egiteko, ziurrenik mili egitea, erraxago. Posible da hemen 5 egoera egotea, hemen 4, orduen bi flip-flopekin nahiko izatea, eta hemen 3, orduen, ondo egiteko hau, erraxago egiteko hau. Askatasuna ematen digutenez, honekin hasiko naiz. Mili bezala, bale? Ja, nora eramaten digun problemak. Ja, hasi gaitezen orduen. Ja, egoerak. Ja, dakigunarekin, daukagune praktikarekin, egoerak hauexek izango zirenia. Sekuentzia 0-0 bat denez, izan dezakegu bat daukagun edo egoera. Bat dut edo ez dut ezer ez oraindik sekuentziatik, ez da bit bat. Gero, ailegatu daiteke 0 bat dut, eta hau izan daiteke nire sekuentziaren lehendabiziko bita, A2. Honen ondoren, ailegatu daiteke bigarren 0a, eta orduen gorde beharko dugu egoera hori, jakiteko hortan gaudela, eta bit bat behar dugula. Eta azkenik ailegatu daiteke 0-0 bat dut, eta orduen hemen Z irteera piztu beharko dugu. Eta piztuta utzi beharko dugu, sekuentzia hau ailegatu arte 0-1-1. Orduen, zer egoera gehiago behar du hemen kontrolatzea, edo, hause, Z piztuta dagoen bitartean, Z piztuta egon da. Aurreko sekuentzia ailegatu delako, Z piztuta ailegatzen da bat. Bat ailegatzen bada, hemen egon daiteke, 0-1. Aurrengo bigarren sekuentziaren lehendabiziko bita. Urrengo egoera izan behar da, Z piztuta eta ailegatu zaigu 0-1. Eta azkenik, Z piztuta ailegatzen bat zaigu 0-1, hemen Z itzali dezakegu. Ez dakit, hitzekin esan ditzakegun egoerak, hauixekin izan daitezke. Gero, egoera diagrama egiterakoan, ikusiko duzu ez ziurenik bakarren batez simplifikatu zaigula, zeren hau adibidez, bat ailegatuta, pasatu naiteke honutza, zeren hemen ez eta itzalita egon behar da. Bai, ikusiko dugu. Bale, orduen, egoerak, izendatu ditzugun. Q0. Eta gero, kodigoa berdin izan behar da, 000 edo 00 ikusiko dugu. Q1, Q2, Q-xeak 3, Q4, Q5 eta Q6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 egoera. Eta hasi benez mili bezala, mili moduan pentsatzen, ia. Bale, jarri behar dut irteera, gezi gainetan. Venga, hasi egitezen, jarri behar ditut egoerak, Q0, Q1, Q2, eta Q3 jarriko dute ben. Venga. Q4, Q5, eta Q6. Eta hasi egitezen pentsatzen, Q6. Hasi gaitezen gauzak pentsatzen. Venga, hemen ez daukat ezerrez. Bat ailegatu da, eta batak ailegatzen badira, bertan geratu behar naiz, irtera 0-ra mantenduz. Ez daukat ezerrez. Aldiz, 0 bat ailegatzen bada, izan dezaket, pizteko, lehendabizteko, bita. 0a. Hemen bat ailegatzen bada, sekuentzia galtzen zaigu. Bat, eta itzaltzen dugu. Egal, bat hori jarriko dute holaxe, eta sekuentzia galtzen dugu eta hau 0-ra. Zer gai, orduen 0. Berriz, 0 bat ailegatzen bada, izan beharko dugu, gure adimenan, hau izan daitekela bigarren bita. 0. Baditugu, sekuentziaren lehendabiziko bi bitak, eta hau 0-ra mantendu behar dugu. Bale. Zer gertatzen da orain, hemen 0 ailegatzen bada, klaro, ailegatu baldin bada 0, 0, 0, klaro, hemen bertan gelditu beharko ga, zeren hirugarren 0 horri aurreko bigarrenarekin izan daiteke gure sekuentziaren bi horiek. 0 ailegatzen bada, bertan gelditu behar naiz, eta oraindik ez dut piztu behar, zeren batekin piztu behar da. Bat ailegatzen bada,
pasatu naiteke onutza, hau pizteko, baina bili moduan gaudenez, hauxe egin dezaket. Eta orain arte horrelaxe aritu gea. Bat ailegatzen baldin bada, orduen pizten dut. Eta hor geratzen da. Gauza da begiratzazu ez ze arazoa daukagun hemen. Orain arte horrelaxe egin ditugu gauzak eta funtzionatu dute. Baina orain, hemen dago, batak jarretzen badute ailegatzen, zeta piztuta dago. Baina orain, ailegatzen baldin bada, 0 bat bakarrik, begiratzazue, bertan geratzen naiz eta irteera itzaltzen zait. Gezti honek egiten zituen aurreko funtzioa orain ez du balio. Zeren, hau behin piztuta, 0 bat ailegatuta, itzali behar zaigu eta piztuta mantendu beharko dugu, sekuentzia hau osoa ailegatu arte. Beraz, milirekin erabiltzen dugun truko hau, egoera hauek ez erabiltzeko, kasu honetan ez dauka zentzurik. Behar dugu egoera hau. Beraz, bat ailegatuta onutza pasatu beharko gea. Beraz, milirekin, begiratzazue, milirekin bagabiltza erabiltzen. 1, 2, 3, 4 egoera, eta gero, behar ditugu egoera gehiago urrengo sekuentzia detektatzeko. Beraz, milirekin izan behar ditugu, ez da egite, 5 edo 6 egoera, 6 edo 7 egoera, beraz, 3 flip-flop behar izan behar ditugu. 3 flip-flop, eta ziurrenik murekin ere bai. Beraz, horregatik, nik badakidanez, hau, egonkorrago dela, eta gauzak hobeto egiten direlako murrekin, eta ikusi dudanez, milik ez didalako simplifikatu behar, erabaki behar dut momentu honetan, murrekin egitea. Zer dutzen zaitzea? Hemen, jarriko, venga, mur bezala egin behar dut, egonkorrago delako, milik ez didalako simplifikatu behar. Orduan, hau horrela xeutziko dut, nola jarriko dut, hau gorriz igual, momentu batez ikusteko, hau onutzatorri beharko dela. Horrelaxe, bata eta bata. Eta jarritu beharko genuke gauzak hemen aztertzen, mili bezala, behar du beste goera bat urrengo sekuentzia detektatzeko, beraz, hemen bertan geratu behar naiz, ez bukatu behar, eta honengatik, hau ez da holako, ez zaidalako simplifikatzen, jarraitu behar dut mur bezala. Venga, horrela xiutziko. Mur bezala egiteko, venga, egoera guztia jarriko ditut. Q0, handiago, irteerak hemen jartzeko, Q1, ondixo, Q2, Q3, hemen murren argi dago erabili beharko dugula, egoera hau, hemen ere bai, Q4, Q5, eta Q6. Venga, guazen pentsatzen. Hemen ez daukate zerrez edo batak ailegatu dira. Beraz, batak ailegatzen diren bitartean, bertan geratu behar naiz. Eta irtera 0, noski. 0 bat ailegatzen bada, onutza pasatu berko nahi, zeren izan daiteke pizteko lehendabiziko bita. Baina lehendabiziko bita denez, irtera 0 daukat. Hemen 0 bat ailegatzen bada, jakin beharko dut, sekuentziaren bigarren 0a dela. Baina oraindik irtera itzarita beharko dugu. Hemen bat ailegatzen bada, sekuentzia galtzen dut, 0 bat, eta onutza pasatzen naiz. Bat horrekin onutza, antzekoa da, miliren antzekoa. Hemen dago, ailegatu da 0, 0. Orain 0 bat ailegatzen bada, bertan geratu behar naiz. Zeren 3. 0 hori honekin izan daiteke, sekuentziaren lehendabitziko bitak, eta bat ailegatzen bada, orduen bai, 0, 0, bat. Joan behar naiz, onutza. 0, 0 bat ailegatu da, eta hemen piztu behar dut irtera. Zeta batera jarri behar dut. Ados. Orduen, behin hemen egonda, sekuentzia bai ailegatu beharko da, hau itzaltzeko. Orduen, begira. Hemen egonda, ailegatzen baldin behar dira batak, ez direla sekuentzia honen lehendabiziko bita, dala 0, batak baldin badaude, bertan geratu behar naiz. Batak ailegatzen badira, tal, hau jarratzen dugu, hau piztuta izaten. Vale, orain 0 bat ailegatzen bada, izan daitekenez, hauxe, zeta piztuta egonda, 0 bat ailegatzen bada, onutza pasatu behar naiz. Onutza pasatu behar naiz, 0 bat ailegatuta, hau piztuta baldin badago. Ez hauetara, zeren hemen, begira, egoera honetan oraindik irteera piztuta dago. Zeta piztuta egonda, lehendabiziko 0a daukagu. Venga, hemen egonda orain 0ak ailegatzen baldin badira, pues bertan geratu bergea, zeren 0 horiek izan daitezke sekuentziaren lehena, eta batak ailegatzen baldin badira, izan daiteke itzaltzeko sekuentziaren bigarren bita. Baina oraindik ez du ezin dugu itzali, irteera piztuta mantendu beharko dugu. Bigezi ateratzen dira, bigezi uste dena daudela, gero egia taulana sartzerakoan. Eta guazen orain, onutza.
badaukagu zeta piztuta eta ailegatu da, 0, bat. Orain, bat ailegatzen bada, sekuentzia oso galtzen da, ez? Ez barkatu. 0 bat ailegatzen bada, 0 bat, 0 izan ziteken sekuentzia hau, ez? Izan ziteken 0 bat, 0 sekuentzia galtzen da, baina 0 hori izan daiteke berriz honen sekuentzia honen nabizikoa, honuntza pasatuko ginen, 0 bat, 0, da, bai. Eta bat ailegatzen bada, begira, ia, bat ailegatzen bada, orduen ailegatu egitezken untza, ja, dena daukagu 0. Bat ailegatzen bada, ailegatu da. Ailegatu da, 0, bat. Orduen itzali dezakegu. Baina, itxoin. Egoera berabili beharrean, naiz eta murren egon, hau egin beharrean, zergatik batarekin ez naiz baten onutza, eta listo. Bat ailegatzen bada, 0, bat ailegatzen bada, onutza jaten banaiz, batarekin, ere itzali behar zait. Eta gainera nago, hasiekerako egoeran, ia intuitiboagoa eta garbiago izango zen horrela. Beraz, kasu honetan, mildirekin gertatzen zaiguna, azkeneko egoera horiek erabiltzen ez ditugunak, murrekin ere bai. Beraz, hemen hartu dugun erabakia, mildi beharrean murrekin egitea, egoera berdinak gabiltza erabiltzen, ariketa honetan, kasu honetan, horrela xatera dira gauzak. Ados, ikustazue. Joan gaitezke, erabili dezakegu egoera hau, eta hemen zeroak eta batak pentsatu, baina ez da beharrik. Listo, orduen zenbat egoera ditugu, hau ez dugu erabili behar, zeren onutza pasatu bergia. 0tik 5. 6 egoera daudenez, 3 flip-flop behar ditugu. Bai murren, bai milin. Orduen horregatik, sarrera bat eta 3 flip-flop ditugunez, erabili behar dugu lau zutabeko karnofa. Goazen hartzea, goazen onutza, eta nun jarriko dut, hemen azpian igual, bai. Hemen azpian. Ega hondi guztien dan. Holaxe. Bazai. 3 flip-flop ditugunez eta sarrera dala isa, eta flip-flopen zenbakiak 2, bat eta 0, Q2, Q1. Eta Q0, ikusi behar dugu, egoera diagrama gunutza sartu behar dugu, orain, baldin baditugu egoera hauek, eta hau gertatzen bada, nora joan behar gearen gero, Q2, Q1, Q0, eta gainera, hemen irtera ere jarri behar dugu, Z irtera, nahi dugulako piztea, ia txukunak izateko, holaxen. Ikusten dira, bai, venga, goazten gure egoera diagrama onutza sartzea. Ez daitik aurrera, isak izan behar dira, bera, hasi gaitezen. 0, 0, 0 egoera, 0, 0, 0 egoera, sartzen baldin bada 0 bat, batera noa, 0, 0, bat, eta Z dago 0. Mur egiatora denez, irtera mendik hartzen da, egoeraren menpe, 0, 0, 0, irtera hause. Ez dugu pensatu behar, 0 bat ailegatzen denez, 0 dela, ez, egoera horren menpe dago bakarrik irtera hauze da. 0, 0 bat egoeran baldin banago, eta 0 bat ailegatzen bada, Q2. Q2, dala, 0 bat, 0. Eta oraindik irtera 0. Baika, egoera honetan baldin banago, eta 0 bat ailegatzen bada, bertan geratzen naiz. 0 bat, 0, eta oraindik irtera 0. Venga, orain, 0 bat egoeran baldin banago, nola negatu behar ganutza, hemendik, 0 bat, 0, eta bat ailegatuta. Hala ere, venga, pensatu ezagun, 0 bat egoeran baldin banago, jarraian zartuko du nahi dut esatea. Edo, venga, bai, edo sartuko ditut, venga, lehen da biztiko egoeran, 0 beharrean bat sartzen bada, bertan geratzen naiz. 0, 0, 0, igual zentzu gehiago dauka, egoera berdina 0ak eta batakin aztertzea. Adibidez hemen 0 bat sortu zait, onutza ailegatu gabe, zera ailegatzen da honekin. Ia, 0, 0 bat, hemen geundenean, 0 ailegatuta, urrengora. Baina bat ailegatzen bada, hasierara. Hasierara. Venga, 0 bat 0, nagoenean bian eta ailegatzen baldin bada bat, 0 bat 0 eta batekin, 0 bat. Eta hemen sortzen da 0 bat. Hemen baldin banago, bat ailegatu delako, eta hemen 0 bat ailegatzen bada, 0, 0 bat, 0 bat, itxoen, 0 bat ailegatzen baldin bada, 0 bat, laura. Bat, 0, 0.
0 bat bat, ailegatzen baldin bada, bat bat, bertan geratu behar naiz. Bertan geratu behar naiz, 0 bat bat. Eta irteera, egoera horretan piztu egiten da, pizteko sekuentzia ailegatu delako. Hauetan zan 0. 0 bat bat, ailegatu daia, sekuentzia 0. 0 bat, hau pizteko. Venga, laugarren egoera, bat 0, 0, ailegatzen baldin bada, 0 bat, bertan geratzen ez. Eta zeta piztuta. Orain, bat 0, 0, ailegatzen baldin bada, bat bat, urrengora, bat 0, bat, bat 0, bat, eta irtera piztuta. Honen, hau da hemen dagona. Egoera honen menpe dagolako. Venga, bat 0 bat, Q5. Hemen, ailegatzen baldin bada 0 bat, aurrekora. Eta irtera piztuta dauka. Berriz, egoera horretan bat 0 bat, ailegatzen baldin bada bat bat, zer erabaki dugu, erabaki dugu 0ra bidaltzea. 0, 0, 0. Eta egoera honek piztuta dauka irtera. Naiz eta honekin itzali, baina egoera hau denez hau piztuta egon beharko da. Ados, Q6. Ez dugu erabiltzen, ez dugu beharrik. Isak orduan. Zazpi ere ez, azkeneko bi hauek ez ditugu erabiltzen, beraz, isak. Hau izango zen gure egoera diagrama, egia taula betzela sartuta. Egingo ditugu jotaka flip-flopak, nola izango ziren, jotaka flip-flopen, transizio taula jarri behar dut hemen. Hemen azpian, venga. Jotaka flip-flopen transizio, orain, gero, nola egon barko dira, nire jota eta k sarrerak, 0tik 0ra pasatzeko, 0tik batera, batetik 0ra, transizio guztiak hauexek izango ziren. Venga ba, 0tik 0ra, hau egin daitezke 0-0, aldaketarik gabe ez sartzeko, edo egin dezakegu reset bat dela 0 bat. Orduen, 0 isa. Hau izan daiteke 0 bat. Edo 0-0, beraz, 0 isa. 0tik batera, hau, egin dezakezu bat, edo egin dezakegu bat 0, orduen bat, isa. Batetik 0ra. Egin dezakegu bat, alderantzteko, edo egin dezakegu bat, egin dezakegu 0 bat. Isa bat. Hoixe da. Eta bat, egin dezakegu 0-0. Mantentzeko, edo egin dezakegu bat 0. Isa 0. Hauxek dira transizio taulak. Transizio taula, bai. Erabilitzagun hori, jotaka flip-flopak konfiguratzeko. Ateratzen direnak, ia jarritzagun. Hemen akatsak egingo ditut, zuek zuzendu, Venga, jotaka lehen da biztiko flip-floparenak. Jotaka bigarrenarenak eta jotaka hirugarrenarenak. Eta pixkate txukuntzeko jarriko dut horrelaxe. Bestela. Eta hau izango zen, egia taula osoa. Venga, zigonez hemen ia zemat akatsak egiten ditudan. Zuen gauza, ia, kubi, 0, 0, 0 isa. 0 isa. 0, 0, 0 isa. 0, 0, 0 isa. 0 bat, bat isa. Venga. Bat, isa 0. Bat, isa 0. Isak eta isa. Jotaka flip-floparen abantaia da, naizta, 6 sarrera, 3 beharrean izatean, oza, Karnoff bikoitzak egun behar ditugu, baina isasko sortzen dira. Bega, erraitu ezagun, 0, 0, 0, 0, 0, isa. 0, 0, 0, isa. 0, 0, 0, isa, eta 0, 0, 0, isa. Venga. Baren, bat, isa 0. Bat 0, isa bat. Eta hauek isak. Venga. Kubat, 0tik 0ra, 0 isa. 0tik batera, bat isa. Batetik batera, isa 0. Batetik 0ra, isa bat. Venga. 0tik 0ra, 0 isa. 0tik 0ra, 0 isa, isak. Venga, erdiak egin ditugu. 0tik 0ra, 0 isa. 0tik 0ra, 0 isa. Batetik batera, isa 0. Batetik batera, isa 0. 0tik 0ra, 0 isa. 0tik 0ra, 0 isa eta isak. Eta azkeneko biak eratzen dizkigu. Ja, honetan. Q0, 0tik batera, bat isa. Batetik 0ra, isa bat. Batetik 0ra, 0 isa. Bat 0, batetik 0ra, isa bat.
zerotik zerora, zero isa. Zero isa. Batetik zerora, batetik zerora, isa bat, eta isak. Zerotik zerora, zero isa, batetik zerora, isa bat, zerotik batera, bat isa, batetik batera, isa zero, eta azkeneko biak, zerotik batera, bat isa, eta batetik zerora nahi badegu pasatzea, isa bat izan beharko dira bere sarrerak. Eta hauek ez ditugun ez erabiltzen, ez dira inoiz gertatu behar. Listo, badukagu egia taula, hoxe izango zen gero, eta sarrerak estitazio funtzioak adierazpenak atera beharko ditu orain, orduen zer behar dugu orain? Hauen karnof, guzti hauen karnof bat, bi, hiru, lau, bost, sei, eta zazpi. Zetaren karnof behar dugu, begiratzen zuen. Isa, 0 eta bat den bitartean, emaitzak berdinak ditugu. Zeta hau dago egoeren menpe, bakarrik hiru karnof, hiru aldagaiko karnof egitean nahiko da, hau delako bur. Egintza karnof guzti hauek nola geratuko zirenia? Venga. Guazen. 6. Onde ikusten da? Venga, baina, esatzen diren hemen. 6 karnof. Hemen. Isa, isa eta Q2. Eta Q1 eta Q0. Eta hau 6 aldiz. Venga, egin dezagun. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Eta 6. Eta 6. Eta hauek izan berdira. Adibidez, jota bi. Jota bi, ka bi, jota bat, ka bat, hau da bat. Jota bat, ka bat hemen. Ka bat, jota 0, ka 0. Venga, aski itezen. 0, 0, 0 bat. 0, 0, 0 bat. Ekiz isak. Isak, isak. Isak pila bat. Dana 0ak. Eta isak hemen. Beratzen zuen, bakarrik bat daukagu hemen. Kabi. Kabi, isa, isa, 0 bat. Isa, isa, 0 bat. Ez. Nastu nahi zunekin. Laurak isak. Laurak isak, 0, 0, 0 isa. 0, 0, isa, isa. Laurak isak. Gustazue isa pila bat. Hemen 0 bat, isa, isa. 0 bat, isa, isa. Aurrera. Jota bat, 0 bat, isa, isa. 0 bat, isa, isa. 0, 0, isa, isa. 0, 0, isa, isa. 0, 0, isa, isa. Isa, isa da. Eta 0, 0, isa, isa. 0, 0, isa, isa. Aurrera. Ka bat. Eta bat, ka bat da lau. Isa, isa, 0 bat. Isa, isa, 0 bat. Danak isak. Isa, isa, 0, 0. Isa, isa, 0, 0. Eta laurak isak. Jota 0. Jota 0, bat isa, 0 isa. Bat isa, 0 isa. 0, isa, isa, isa. 0, isa, bat isa. Isa, bat isa. Eta hemen bat eta isak denak. Bat. Eta azkenik ka 0. Isa bat, isa bat. Isa bat, isa bat. Isa bat, isa, isa. Isa bat, isa, isa. Isa bat, isa 0. Isa bat, isa 0. Eta isa bat, isa, isa. Isa bat, isa, isa. Venga, nola atera bat dira hauek. Ia, gorago. Jota bi. Jota bi. Hemen hau hartzeko modu bakarra hau usteo dela, eta hori izan behar da, isa marra, Q bat, Q0. Q bat, Q0. Ka bi. Berdin. Hau hartzeko modu bakarra usteo dela, nien dugu isa eta Q0. Neko simplean geratzen ari dira. Jota bat. Jota bat. Hau hartzeko modu bakarra usteo dela, jota bat. Isa marra Q2 marra Q0. Ka bat. Hemen hau hartzekoa
hauxe da, 0 horrekin, ustuta dela simplena, I xamarra, Q 0. Eta azkenik, J 0, J 0. Hemen, hor da bat, no hartu dezakegu, ba, hola xen, endaizikoa, I xamarra, Q bi marra, Q bat marra, gehi, gehi, ja, hau horrela xebintzat, gehi isa Q0, gehi, hau bat hori horrela xez, ba, bai, gehi isa, ba, igual, aztia jarrikut, gehi isa Q1, gehi bat hau non hartu dezakegu, osoak horrela xe, berriz isa Q2. Eta K0 berdin zein izango zen. K0, ja, hau ekorra xe, argi dago, hau da Q bat marra, gehi, bat hori horrela xez, X marra, isa marra. Listo, baditu denak eta orain falta zaigu S. Z begiratzen, Z errepikatzen da, Z ez dago hauen menpe. Z egin dezakegu egia taula honekin bakarrik. Badoz, orduene 8 balio horiek sartu behar ditut, eta egin behar dut egia taula bat 8rekin. Hemen, egingo dut. Z kalkulatzeko. Ja, laxen, hau, Z izan behar, hemen sartu behar ditut. Q2, Q1, eta Q0. 0, 0, 0, bat, 0. 0, bat, eta sartu behar dut Z. 0, 0, 0, bat. Bat, isa, bat, isa. Orduen, multzoak. Ba, horrelaxe, eta horrelaxe ez ba. Orduen, geratu behar zen Z berdin, honena da. Q2, Q1 marra, Q2, Q1 marra, gehi, honena dala, Q1, Q0. Q1, Q0. Listo, baditugu zirkuitoaren adierazpen guztiak. Orain zer egin beharko genuke? Ba, egin beharko duguna hauxe da. 3 flip-flop ditugunez, marraztu 3 flip-flopak. Venga, egingo dut, bukatzeko ariketa osoa. 3 flip-flopak. 3 jotaka. Jota. Ka, beraien, jota bi. Bueno, jota. Ka, Q marra. Hemen izterak. Eta hemen, hauek, horietako 3 ditugu, beraz, kopateko dut. Epaki. Hemen, 3 ditugu. Zer gehiago, behar dugu. Hemen egon behar da sistema osoaren erloju kontrola, clock, eta konektatu beharko ditugu 3 reiri. Sinkronoa delako. Honi, eta honi. Hau, adibidez, izan behar da, bigarren flip-flopa, bi, bat, eta hau, hasierakoa, adibidez. Zer gehiago daukagu? Isa sarrera bat, genuen, datuak hemendik datozte, serien, eta irtera bat Z. Eta zer geratuko zen? Pues hemen sartzea zirkuito guzti hau, isa eta Q guztien arabera. Zeren sarrerak hemen dira. Isa sartuko zen honutza, Q guztiak ere bai, eta hemen egin zirkuitoak J eta K guztientzat eta Z-arentzat. Hoxe, ez dut egingo, baina ideia hauxe izango zen. Horrelaxeko zirkuito komplexua ez dakit eskatuko dizuen, baina praktikatu dezakezu. Bere leku hartu, toki handi bat, eta zirkuito hori sartuz ariketa bukatzeko. Ados, orduen ja praktikatu dugu pixkat gaitxo, jotaka flip-flopekin, eta militamur makinekin ere bai. Aurrera.